arropa erosten dugunean, normalean etiketak begiratzen ditugu neurriaz jakiteko eta prezioa ikusteko. Azkena, ahalik eta merkena izan dadin nahi dugu beti. Baina inoiz begiratu aldiozu etiketari kamiseta, galtza edo jertxe bat nondik datorren jakiteko? Jantzi gehienak, Bangladesen, Txinan edo Indian ekoizten dira. Inoiz galdetu aldiozu zuen buruari zergatik egiten den arropa hain herrialde urrunetan? Marka handi batzuek arropa mota hori egiten dute soldatak oso txikiak diren herrialdetako lantegietan. Eta horietan lan egiten duten pertsonek oso baldintza gogorrak eta arriskutsuak dituzte. Atsedenik gabe, gaizki eraikitako eraikin oso zaharretan. Ia argirik eta lekurik gabe. Ordu askotan lan egiten dute ordainsari txiki baten trukean. Eta beraz, pobre izaten segitzen dute. Gainera, lantegi horitako askok oso produktu kaltegarriak erabiltzen dituzte. Jendea gaixotu egiten da, eta gai toxikoak isurtzen dituzte ibaietara. Bertako ura ere kutsatuz.